Bideoetan ikusiko dugu zelan arrazionalizatzen diren bi zatiki hauek. Dira bi kasu desberdin. Lehenengo kasuan daukagu erro karratu ez den erro bat, eta dago zenbaki bateaz bidertzen izendatzailean, baina ez dago hor, zer gehiagorik, ez batuketarik, ez kinketarik, eta horren, printzipioz, pentsatzen gabiltzan bitartean, erro baten barruan agertzen diren zenbakiak deskonposatzen ditugu beti, Beraz, bia, zati, 3 bider, 5 erro, eta lauaren ordez, ipiniko bider aberlau. Hori egiten gabizen bitartean, pentsatu behar dugu, kasu honetan nik zer egin behar dut desagertarazteko erroa. Berbost agertuko baziren barruan, bi berbost eta aberbost, kanporatuko nituen biderkagai horiek, eta gertatuko zen bia, eta erroa desagertarazi. Horren, zein got, bidertuko dugu, beharrezkoa danarekin lortzeko hori. Zema faltatzen zaio biari, biber bidi, biber iruaz bidertu behar dut, Horanik, biber bit, biber iru, biber bost. Eta aberlauri, bestea bat. Hauze, goian ere ipiniko dugu. Bestela, zatikiaren balioa aldatuko genuke. Orain, badakigu erro bi hauen arteko biderkaketa ondo pentsatu badugu, emoten duela barruan biber bost aberbost, beraz, bi a geratuko da. Horren izango da. Bia, bider bost erro. Biber iru bidera, zati, iru bider bi bidera. Eta bi eta arekin simplifikatuz, geratzen da, bost erro, biber iru bidera, zati iru. Hoi da nengo kasua. Hau da, erro solte bat, normalian karratu ez dena, karratu izango bazan, bere burua biderko genuke. Inoiz ez dugu bidertzen kanpoan dagoen zenbaki honeaz, alperriko gauza darako. Eta azkenengo kasuan, borrengo tamen dagoena eta gero jarretuko dugu. Kasu honetan daukagu izendatzailean erro karratu bat, baina batuketa edo kenketa baten barruan sartuta. Desagertarazteko erro hori berbi agertzeko, baliatuko gara bidekadura nabarmen bateaz. Saiatuko gara lortzen a gehi b bider aken b izendatzailean, eta horretarako aken b badaukagu, bidertuko dugu bider a gehi b. Beti bidertuko dugu daukagunaren kontrakoaz, kenketa bada batuketaz, batuketa bada kenketaz. Eta goian, bardin, gogoratu, batuketa bateaz, edo batuketa bat bidertzen jartzen dugunean, parentzietartean ipini behar dugula. Bestela gero, sarritan, geratzen diran biderkaketak txartu ingo ditugu. Zer gertatzen da a gehi b bideraken b daukagunean? Automatikoki, aldugula ipini, lehenengoa berbi, ken, bigarrena berbi. Eta goian, lehen egon dana. Zein da lehenengoa? Iru. Eta zein da bigarrena? Bi erro iru. Goian jarritzen dugu, eraegetak egin barik, eta behian, iru berbi bederatzi, ken, beti da ken amen, eta berbi iterakoan da, bi berbi eta erro iru berbi. Iru ira lau, eta iru berbi eta iru, lau bider iru, amabi. Gauz igual bi erro iru, bider erro iru, bi hauek bidertuta moten dau lau, eta bi hauek bidertuta bider iru, beraz, amabi. Orain, behian, geratuko zaigu, minus iru. Gogoratu, minusak flotetzen dago eta gora egoko da. Eta hiru hori, hemen dagoen bidertzen dagoen zenbaki honeaz ezin dugu simplifikatu erro baterako. Horro zengo dugu, goiko eraegeta egin. Erro iru bider iru, iru erro iru, eta erro iru bider bi erro iru, izango da, bi bider
erro iru bider erro iru, bi bider iru, 6. Vale? Erro iru bider bi erro iru, bi hauek bidertzen dago gertuko da, bi bider iru, 6. Vale? Orduan. Orain, simplifikatu alda. Bueno, simplifikatu izango dugu, zenbakitzailean goian, badago faktore komun moduan ataratzeko ezer, kasu honetan, bietatik aldu gatara iru, beraz, bueno, minusa igoko dugu gora, minus hemen ipini, erdian nahi baduzu, goian edo erdian, behian ez. Iru bider, erro iru gehi bi, zati iru. Hau, honea simplifikatzen da, eta hon, segeratzen da, minus erro iru, ken bi, minusa bi etara doa, bale? Listo, oso.